asteazkena, apirilak 13, eta gaur hartzen ditugu bazen garaie. Gaurko egunez, 1985ko apirilaren 13an, Danuta Danielson emakume poloniarrak bere poltsarekin buruan kolpatu zuen neonazi bat Baksion, Suedian. Faxisten martxa ikusirik sumindu egin zen, bera bezala judu zuen ama Bigarren Mundu Gerran nazien kontzentrazio esparru batean egondakoa baitzen. Argazkia ikono bilakatu zen. Hala ere eskuin muturraren mehatxupean bizi izan zen, depresioak jo eta bere buruaz beste egin zuen 3 urtera. Egun, brontzezko eskultura batek oroitzen du gertaeraren lekuan bertan. Jo, ez nekien bukaera hori, baina oso mitikoa da, bai.